Urreratu zitzaion ikusteko zertzen, dakusgatibu eta diotsa. Nire ongile prestua, ez larritu, neuna izasko zu ateratzeko arrisku horretatik. Ez daukata aztuta zer zor dizudan nolako hitza eman izun. Sagutxoak igo zuen soka edo gatibu zeukaten lokarri sendoetara. Gutxika urratu zituen hortzekin. Irten zuen lehoiak kaltegabe eta esaten dio. Zorioneko ordua zeinetan entzun nituen zure eskariak eta lagan izun joaten gaitzik egin gabe. Zein prestu eta hitzonekoa zaren txikia izan da ere. Ipuin honek esan nahi du, txikitxoen behar izatera etorri daitezkela gizonek handienak eta gaitzik egin ezin dezaketen askok on egin dezaketela. Irakasten ere badu, eskertsu izaten eta ez ahazten hartu diren mesedeak. Dionak ez dut inoren beharrik, burua dauka galdurik.